Frantzian atxilotutako ustezko 6 etakidetatik 5 bilatuenen zerrendan daude. Andoni Goikoetxea Birondo da horietako bat. Segalari ezaguna, 41 urte ditu eta 2011an egin zuen ihes. Guardia Zibilak Legorretan erreka komandoa desegin zuenean. Etako arlo logistikoko kide garrantzitsua dela dio Barne Ministerioak. Berarekin batera Raul Ballinas aduna atxilotu dute. Ballinasek 31 urte ditu. Gasteiztarra da, 2009an egin zuen ihes, poliziak segiren aurka egindako makrooperazioan. Igor Uriarte Arabarrak 39 urte ditu, 2 urte daramatza ihes eginda. Ekineko kide izatea leporatuta eman zuen Auzitegi Nazionalak Uriarte atxilotzeko agindua. 2011an Frantzian atxilotu zuten, behin-behinean aski utzi eta etzen estradizio epaiketara azaldu. Julen Mendizabala Arrasatearra da laugarren atxilotua. 32 urte ditu, kale borrokarekin lotzen dute. Auzitegi Nazionalak 2001an eman zuen atxilotzeko agindua. Ekine Zubiaurre Zarauztarrak Kepa Arkauzekin batera atxilotu dute. Arkauz da bilatuenen zerrendan ez dagoen bakarra. Biei etaren Ezpala komandoko kide izatea leporatzen diete.